Gaurkoz guztiaz aitaren gutuna, artez zingo du berriz irakurri. Zenbat azkenbat maite duguna, berrogei minutuz milaka taupada. Begietara begiratzea, hitz egin gabe ulertzen zaitut, bestalodiak ez du aita, gure libarra inoiz gelditu. Gaurkoa nahi dugu eskeni, irakasle bieri, Alkotar Maitxalizarri bai, eta Irma Karrerari, beraiek izan ditugu gure talentu iturri, gugatik egin dutelako esfortzu eta izerdi. Eskerra bi hori, nahikoa ote da hori, txapelik ez dago, zuek baino ere hoberi. Zainborista begiak urdin, ekain berrero lore, eskubaleun gorputzalira, larroa gaztain kolore. Zearen eskola zarrean, gorputz egin da kolore. Txupolitxorra zer duzu negarrez, Txupolitxorra zer duzu negarrez, atxa tabernarako dirurik emonez, ai oi ai dirurik emonez, txupolitxorra zer duzu negarrez. Logoniak udan ezabestela, aidedera magatzea, ari hainbeste nahi diodanik, eta munduan beste bat. Inoiz edoen pasatzen babe, ikusi gabe aste bat. Bihotz guztia zabalduko zait, alako
nona zen, handa gurukatzen, gure odolegez laguntasun